bea fisikoa izaten, kimikal zientziatua, fizika ditugunan, astronomia ez dela bere ofizioa, bere afizioa. Horrela du, ia bezalako irudi politak ditzen baitugu, date egon bat azeko dira. Bueno, Mikel berriz, kimikal lizentziatua da, ondoren, master egin zuen nanozientziatan, ondoren, doktorauta, urduria bukatu zuen, material komplexuen fizika kimikan. 2014an, estantziak egin zituen bai Japonian da Hamburgon Unibertsitatean, ikasketak borobiltzen, gero, 18 eta 22 artean, Eureka Zientzien Museoko Eduki Zientifikoko garapen departamentuan lan egin zuen, eta arrezkero 2020 Donosti International Physics Center proiektu zientifikoan kudeatzaile moduan lan egiten du. Gaur eskiniko duen Italia, eguzki sistemako ilargia. Eta espero dezagun, hilaz bezala, asko disfrutatzea. Eskerrik asko Mikel, gure gonbidea. Egun denei, eskerrik asko lehenik eta aukera hau emateagatik. Lehen urtean, urduritako puntu batekin etorri nintzen, zenekin zesperoko non, eta behintxarra eman ostean, Jesu Kristuneko sentazio honakin atean izan, asko gustatu zitaian batez ere nire herrian, zaldi bat ematia, jende asko ezagutzen, jende asko ezagutuko nahi eta nik ez ditutenak ezagutzen, baina plazer bat azkenean, urtetan zehar batek ikasi duna, jendea erakustarazia, azkenean, baten guztuak konpartitzeak gozada da, eta olako iztenatori batean bainek eta gehiago. Koroketan duen bezala, nik kimika ikasiet, fizikan dut doktoretza, eta naiz astronomian garatua, baina entzun duten bezala zientzialari bat naiz, nahi kuriosidadeak eramateit gauzak hausnartzea, esploratzea, eta horrek eramateit astronomiako munduai buelta bat ematea eta betinan liluratuta behatzea. Eta horregatik, nire helburua gaur izango lehen urtean bezala, gure eguzki sisteman dauden objektuak zuei erakustea. Askotan ez gara konstiente benetan, zerura begiratzen daunean, ze gauza ikaragarri dauden gure zeruan. Gure eskura daude gaur egun hainbat baliabideetan, eta ez gara horietara iristen, nire helburua da zuei benetan, saiatzea erakusten zepolitaren espazioa. Orduan, gaurtzen dutela eguzki sistemako ilargi inguruan. Eta zergatik ilargi. Segurazki, denok gure ilargiai begiratzen jau, eta dakigu zerran gure ilargiai. Ez gara konstiente eguzki sisteman milaka ilargi daudela, eta seguruenik ilargiak planetak baino oraindik eta gauza interesgarriagoak direla. Orduan, bere gaurko txarraren helburua da, planetak ezagutzen ditugu, guazen ilargiak ikustea, eta guazen ikustea ilargiak, segurazki, planetak baino oraindik eta gauza interesgarriagoak dituztela. Bale? Horretik, korok esan duen bezala, lemurten bideo eta irudi pila bat zaren izkizuen, gaur antzeko zerbait egingo dut, ikuste astronomiak irudiekin hitz duela, ez kontzeptu abstrakto zaiekin. Orduan, gauzen gauza bizualak ikustera eta pixkanaka esplikatzera. Orduan, jometezen artera, laburmen txiki bat egin nahi dut, lemurtean egonetzen pertsona bat baino badago ikusteko zertan datzan lemurtean itzen genuena. Guaten ikustera, ze planeta dauzkagun askar eguzki sisteman, eta honen lagunduko dugu gero ikusten ilargiak ze diferentzia dute planeta gauetik. Lau da lemurtean ikusi genuen gauzen laburpen moztua. Ikusiko dituzuen irudi guztiak benetazkoak dira. Hori da garrantzitsuena, ez dira simulazioak, benetazko irudia dira. Merkurio ikusi dugu, artistara ere ikusi genuen, ikaragarrizko sumendiekin, lava kanpoekin, Martera iritsi ginen, esan izan bezala, Marteren gauzarik ikusgarriena da lurrarekiko duen izekotasuna. Jupiter eguzki sistemako planetarik handiena, gazezko eta ikaragarrizko ekaitzez osaturiko planeta bat. Saturno, segurazki planetari politena, ikaragarrizko eraztunekin.
Azkenik eguzki sistemara kanporuzkoa zenez, Urano, behin bakarrik bisitatu dugun planeta bat, eta Neptuno. Horren inguruan egin genuen lehengurtean errepaso bat, baita ere hinkapie edo, garrantzia handia eman nion, zuei ikustarazteari nola gizarteak gai izan den, jada espaziora joteko, espaziora sondak bidaltzeko, da planeta hauetara iristeko. Azkenean esaten dudanean, benetako irudiak direla, batek benetan kontziente izan behar du, gizakiak sonda bat jarri duela, espaziora bidali duela, eta araño iritsi garela. Hau ikusten ikaragarria da. Ongi, baina eguzki sistema ez da hau bakarrikan. Oan ikusi duguna guztia eta bere 8 planetak. Eguzki sisteman objektu pila bat daude, eta ia planeta bakoitzak, hemen borobilduta dituzuen, bere ilargiak ditu. Lurraren kasuan ilargi bat dugu, baina planeta erraldoiek, gase oso handiek, ilargi ugari dituzko. Eta ilargi bakoitza guztiz ezberdinak guk ezagutzen dugun ilargiakiko alderatuz. Beraz, ikusitzagun nolakoa dira. Hasi aurretik perspektiba txiki bat, bale? Hemen ikusiko ditugu eguzki sisteman ditugun objektu handienak. Edo zuek idea bat egitea ze tamaina duten ilargiek, ze tamaina duten planetek, eta nola konpara ditzakegu bata bestekiko. Eguzki sistemak eguneko 89ko masa hartzen du, bale? Objektu masiboena da. Eguzki alde batera uzten badugu, objektu handienak normala da bezala planetak dira. Handiena Jupiter, Urano, Neptuno, urrutien dauden planetak dira handienak. Eguzkitik gertuen daudenak, Artizarra, Lurra, Merkurio, planeta harritsuak dira, eta txikiagoak dira. Baina fijatu zitezte, horrez da dena bukatzen. Hemen ikusten dituzuen objektu guzti hauek, jada bisitatu ditugun eguzki sistemako objektuak dira. Askoz ere gehiago daude, baina garrantzitsua da ikustea objektu guztiak esferikoak direla. Honek esan nahi du, nahikoa tamaina dutela bere gravitateak forma esferikoa emateko gautzauei. Planetetan ez da bukatzen guztia. Objektu asko daude oraindik esploratzeko eguzki sisteman. Ikusi ezagun orain, txikitik handira joango gainean, zertaz adinetzen hitz egiten. Hemen dugu Pluton, gaur egun planeta enano bat konsideratzen den gorputza, eta hemen dugu ilargia. Ilargia Pluton baina handiagoa da ia. Erdian beste ilargi bat dugu, Europa, gaur ikusiko duguna. Io, gaur ikusiko dugun beste ilargi bat. Hau benetako irudiak dira, Kalisto, Merkurio, ezagutzen dugun planetari txikiena, eta adi honekin, Titan. Noren ilargi bat, Merkurio baino handiagoa da. Ganimede, Merkurio baino handiagoa den beste ilargi bat. Ingatu zitezte, Ila Marteren tamaina hartzen duela. Horrekin zen eduzet erakutzi, badaudela ilargiak planetak baino handiagoak direnak. Honek nola planetei balioa pixkat kentzen di, ez? Fokoa ez da planeten bakarrik, baizik eta ilargiak ere badaude planeta beste handiak. Zer gertatuko da? Zer gertatzen da ilargi hauetan? Egin duzuela laburpen txiki bat, orain erakutsi dizuetena da. 8 planeta ditugu, eguzki sisteman planeta enanoak konsideratzen direnak ere baditugu, 5. 290 ilargi daude eguzki sisteman. Oraingoz dakizkigunak. Gehiago egongo dira, baina oraindik aurkitzeke daude. 290 zortziren aurrean, zifra oso handia da. Asteroideak milaka daude eta kometak milioika. Espera honekin sartuko. Duzue ezagutzen ditugun ilargien horretak zuek ideia horrekin izan zuen.
Fijatu Venusek, Merkurio ez dago, baina ez dute ilargirik, Lurrak ilargi badu, egurtu sisteman kanpora goazen heinean, planetek dituzten ilargi kopuruak asko handitzen da. Baina hasi gaitezen galdera errexenarekin, zer da ilargi bat? Uste denok badakigula zer den, baina agian ilargiak printzipio sateliteak ditu berko genituzke, baina nik uste denontzat errexagoa dela ilargia ditzea, hobeto ulertuko ditugulako. Ilargi bat ulertzeko aldugu ondorengo moduan pentsatu. Zer dira planetak? Eguzkiaren inguruan orbitatzen dauden gorputzak. Guztiok ikasi dugu, gorputz zentral bat dugu, handiena eta bere inguruan orbita desberdinak dituzten planetak ditugu. Ilargiarekin gertatzen dena hauxe bera da, baina eguzkia izan berrean planeta bat dugu erdian. Hau Saturno da, eta hemen ikusten dituguna Saturnoren ilargiek dituzten orbitak. Ilargiak ez dute zertan eguzkia orbitatu behar, ez dute eguzkia orbitatu behar, baizik eta planetak. Hori da ilargi bat ulertzeko behar dugun definizio sinplena. Hau esanik, nire txarla benetan ondo ulertzeko edo disfrutatzeko kontzeptua nahi dut zuek ondo ulertzea. Nola sortzen dira ilargiak? Nola dute planetek bereien inguruan beste gorputz bat orbitatzen? Zergatik ez daude gorputz hauek eguzkiaren inguruan orbitatzen? Nola sortzen dira ilargiak? Eta oso kuriosoak eta oso politak gertatzen dira. Eguzki sisteman ezagutzen ditugun 183 ilargiak planetak sortzen diren modu berdinean sortu ziren. Eta nola sortzen dira planetak? Jarkitu denen simulazio bat eguzki sistemaren sorrera erakutsiko diguna. Eguzki sistema gas nebula handi batetik sortu zen. Azkenean, espazioa milioika urte atzera joaten da gara, gasez osatuta zegoen, gasa, materia, atomoz osatuta, eta atomo materia hau pixkanaka grabetatearen poderioz elkartzen joan zen. Lehenengo izarrak sortu ziren, hemen ikusiko duguna, eta izar honek eramango zuena da bere inguruan, gasa espiral moduan, elkartzen joatea. Eta horrela sortu ziren planetak. Eta horrela sortu ziren ilargiak planeten inguruan. Planeta bat sortu da, hemen dugun gas guzti hau elkartzen joaten da, eta orbita bakoitzean eguzkiaren inguruan planetak sortzen dira. Berdin-berdina gertatzen da planeta eta ilargiekin. Planeta baten inguruan grabitatearen poderioz gas hau elkartzen joaten da eta ilargiak sortzen dira. Hau da, eguzki sistema eratu zenean ilargiak sortzeko, edo ilargi gehienak sortu ziren mekanismoa. Baina ez da mekanismo bakarra. Beste bi mekanismo daude, eta oso polita eta oso kurioso da ulertzea. Ilargia sortzeko bigarren modua. Beste gorputz bat harrapatuz. Behin gure eguzki sistema sortu dela, gure planetak ditugula eguzkiaren inguruan biraka, imaginatu eguzki sistema kanpotik gorputz bat datorrela espazioan, planeta horren direkzioan. Planeta nahiko handia balin bada, bere grabitate indar handia balin bada, objektu hori harrapatu egin dezake. Harrapatu eta bere orbitan estabilizatu, eta horrela ere ilargi bat sor daiteke. Imaginatu planeta bat dugula eta kanpotik gorputz bat pasatzen dela. Bere grabitatearen eraginak gorputz hau puskatu egin dezake. Puskatzen denean objektu bakoitzak bere
trajektoria jarraituko du, baina trajektoria hau gorputzaren gravitazio kanpoan sartzen bada, bertan harrapatuta gera daiteke. Beraz, hau da, ilargi bat sortzeko beste modu bat. Modu arruntena da, gas primigenio hori konpaktatzea eta ilargi bat sortzea guztien planetaten munduan, baina beste bada, kanpotik datorren objektu bat harrapatzea. Eta hirugarren mekanismo bat ere badago. Dala talken bitartez. Egurki sistema sortu zenean, bi planetek orbita bera konpartitze bat zuten, posible izan daiteke bi gorputz hauek elkarren aldean talka egitea, gorputz handienak txikienari masa kentzea, bi objektu, talka, hau benetazko simulazioa da, eta talka honen ondorioz, milioika urtetan zehar, bi objektu sortzea, bat planeta originala, eta bestea bere ilargia. Egiten dut normalean. Beraz, hiru modu daude, gasetikan, kanpotik datorren objektu bat harrapatuz, eta talka baten bitartez. Kontuan, buruan izan hiru gauza hauek, hiru metodo hauek, ze txarra honetan zehar, hiru metodo hauen bitartez sortu diren ilargiak ikusiko ditugu. Vale? Introdukzio da gero, guztia, hasi gaitezkela gaurko bidaia ikusten. Lehenik eta behin, hau Jupiter da, Eguzki sistemako planetarik handiena. Jupiterren bi ilargi bisitatuko ditugu, bata Io, eta bestea Europa. Ondoren Saturnora joango gara, eta Saturno duen ilargi berezia ikusiko dugu, Titan izena duela. Ondoren Neptunora joango gara, Eguzki sistematik kanporantz goaz, eta Neptuno duen Triton ilargiaren inguruan hitz egingo dugu pixkat. Eta bukatzeko, leheneko ezagutzen dugun ilargiaren inguruan hitz egingo dugu. 200 piko ilargi daude, zailarentzat, kostarentzat interesgarrienak aukeratzea, ze guztiak dira interesgarriak, baina ilargi hauekin ikusiko duguna da hiru metodo, formazio metodoetatik datoztela, eta bakoitzak ezaugarri oso desberdinak ditu bestekiko, eta batez ere gure ilargiekiko. Behin ikusten ditugunean ilargi hauek, iruditzen zait gure ilargiekiko dugun ideia ere aldatu egingo dugula. Ez direla ilargi guztiak gure ilargia bezalakoak baizik eta barietate, propietate eta fenomeno desberdinez osatutako ilargia da dela. Hora, daitezen Jupiterren bi ilargi hauekin. Agian norbaitek ezagutuko dugu termino hau, las lunas galileanas de Júpiter. Galileok duela ja mende batzuk lurretik bere teleskopio bidez ikusi zuen Jupiterren lau gorputz zeudela. Lehenengo ilargiak izan ziren gureaz gain lurretik ikusi zirenak. Eta lurretik ikusi ahal izateko ilargi bat Jupiterren distantzian esan nahi du ilargi hauek oso handiak direla. Naiz eta bi hauek azaldu, jarri nahi dizkizuen laurak, ze laurak ezagutzen ditugu oso ondo, eta batez ere nahi dizkizuen hemen idatzita dazkadan pista hauek azaldu. Io da zu eta sumendiz osatutako ilargi bat, gero ikusiko dugu. Europa da bizitza aurkitzeko lehen hautagaia gaur egun, ez ilargietan bakarrik, baizik eta Eguzki sistemako edozein gorputzetan, Marten baino probabilitate handiagoa dago Europan
bizitza aurkitzeko. Gain ere, lehen ikusi dugu, Merkurio baino handiagoa den ilargi bat, eguzki sistemako ilargi handiena. Bere gainazalaren azpian, lurrak baino 3 aldiz ur gehiago du. Eguzki sisteman dagoen ur gehiena duen gorputza da, ilargi bat, planeta bat. Eta laugarrena da Kalisto, ez gara berekin sartuko, baina bere gainazala da eguzki sisteman ezagutzen den gainazalik zaharrena. Bai planeta, bai ilargien artean konparatuz. Eguzki esan da, guazen gure lehenengo ilargiarekin. Eta guazen pixka lehenengo urtean eraman genuen dinamika hartzera dela, benetazko irudiak azalduz planeta hau ulertzera. Hemen dugu Jupiter, hemen dugu Io. Fijatu eskala, tamina eskala. Benetako irudia dira, Ziaurretik, hemen jarri dizuet irudi hau, honek esan nahi du, Io, Jupiterrekin batera, gaz sistema hortatik sortu zen ilargi da zela. Lehenengo kasua, ikusi dugun lehenengo kasua. Jada bere gainazala ikusiz, esan genezake, ilargiarekin ezin dela inondik inora konparatu. Gauza garen interesante bat, garrantzitsu bat, ez dira krater asko ikusten bere gainazalean, kraterak ez ikustea gainazal hori berria den seinale da. Ez da gainazal zahar bat. Gainazal hau berritzen dijoanaren seinale. Eta nola berritzen den gauzarik interesgarriena. Beti jongo naiz jartzen gure ilargiak eta aztertzen ari garen ilargiaren tamaina edo proportzioa, zuek ideia bat egiteko ze tamaina duen ikusten ari garen objektu honek. Io eguzki sistemako 4. ilargi handiena da. Gure ilargia 5. Ia tamaina antzekoa dute. Eta non dago Io kokatuta Jupiterren sistema. Hau dira Jupiterren 4 ilargi galilearrak. Eta Io da Jupiterretik gertuen dagoen ilargi, eta oso garrantzitsua ikusiko dugun bezala. Gero Europa eta Ganimede ditugu. Eta kuriosidade moduan, 4 bat erresonantzian mugitzen dira. Honek esan nahi du, Io 4 buelta ematen dituen bitartean, Europak 2 ematen dituela, eta Ganimedek bat. Honek esaten diguna da, euren arteko gravitate influentzia oso handia dela, eta baita Jupiterrek beraiengan duen influentzia. Ezaugarri oso garrantzitsu bat ilargiak ulertzen saiatzen garenean da ilargi planeten inguruan dituzten orbitak. Fijatu Ioren orbita exageratuta dago, baina Ioren orbita exzentrikoa da. Exzentrikoa esan nahi du, ez dela zirkulo perfecto bat Jupiterren inguruan baizik, eta orbitaren puntu batean Jupiterretik gertuago dago, eta beste puntu batean urrutiago dago. Eta honek izan dezaken eragina, ezin duzu imaginatu zenbatekoa den. Jupiterrek planeta puntu batean erakarri egiten du, eta beste batean ez du erakartzen horren beste. Planetaren gainazala, efektu honegatikan, 100 metro, 200 metro, handitu edo kontraitu daiteke. Lurrean, honen efektu analogo bat mareak izango litzateke. Ilargiaren gravitazio indarrak ura erakarri egiten duenean marea altuan ditugu, ez? Hemen fenomeno antzeko bat gertatzen da, baina ez dugu ur likidorik. Bere gainazalean, gainazala bera material solidoa expanditu eta kontraitu egiten da. Eta horrek frikzioak sortzen ditu eta beroa sortzen du. Zuen bideo divertigarria jartzen.
Star Wars gustatzen zaien jendeak agian identifikatuko du pelikula. Zaratarek jarri du, baina pena ez depara. Zergatik jarri dizuet Star Warsen Anakin Skywalker, Darth Vader bihurtzen den pelikulako azkeniko eszena hau. Pazientzia hau ilargi batera ari da bideratzen, dugu planeta, hemen ilargia, eta ilargi honen gauza esanguratsuena da guztiz sumendi eta labez osatua dagoena. Ikusi dugun eszenetan ere ikusi genezakeen labak gainazal guztian nola menperatzen zuen. Ez nago seguru negatik izan zen, baina ikusiko dugun ioren ezaugarrien oinarri bera du planeta honek. Ez dakit George Lucasek modelo moduan erabili zuen io, baina ikusi dezazuen oain, ikusiko duzuen bezala antzekotasun handiak daude io eta planeta honen artean. Hau da io? Fijatu hemen. Io minus 150 gradu zentigrado dago. Jupiter auzitik oso urruti dago, eta bertara ez da argi asko iristen. Baina infragorriz begiratzen badugu planeta, 1600 gradutan dauden puntu pila bat ikus ditzakegu ion. Eta hau zergatik da, esan dizudana. Jupiterren eragin gravitazionalaren ondorioz, planeta hau expanditu eta kontraerritzen ari da, planeta honen nukleoa frikzio horren bitartez perotu egiten da, eta perotasun hau hala nola bere gainazaletik atera egin behar du. Imaginatu gravitatearen poderioa, Jupiterren gravitate poderioa zenbatekoa den, non planeta baten masa guztia mugitzen duen, eta masa honen mugimenduaren eraginez, energia bero moduan ateratzen den. Segurazkion erakutiko dizuet, astronomoek inoiz ikusi duten bideo edo irudi harrigarriena gure espazioan. Hau da io, fijatu zaitezte, eta fijatu hemen. Fijatu planetaren tamaina, eta fijatu hemengo estandaren tamaina. Sumendi bat da, espazioara mugimendu honen ondorioz lava, magma eskatzen ari dena. Ioren gainazala holako sumendiez josita dago. Fijatu hemen. 1000 kilometroko altura du. Imaginatu ezazue lurrean sumendi bat espaziora, baina espazioa konsideratzen dugu 1 kilometrota dagoela lurrean. 1000 kilometroko altura du ikusi dugun sumendiak. Imaginatu ezazu hori benetan ikusi alizatea. Hemen planetan geratu diren sumendi honen erupzioaren huellak. Io bizirik dagoen planeta bada, sumendiak ehundaka, hamarnaka urtero ikusten ditugu, eta ikusten ditugun erupzioak ez dira inongo eguzki sistemako beste lekuetan ikusi. Bukatzeko planeta honekin, ikustezako pixkat gertu dagotik baita ere bere gainezala. Puntu guzti hauek magma eta sumendiak dira. Ikusi benetako imagen honetan nola ikusten den bere gainazalean laba mugimendua. Ikaragarrizko sumendi altoak daude. Hemen erupzio baten laba isuriak. Bukatzeko esan dizuedan bezala, planetaren orbitatik espaziora ateratzen diren ikaragarrizko sumendi estandak ditu jarri honek. Lehenengo jarria izatez, nik uste ikusi dugula gure jarriarekiko oso desberdina den gorputz bat jarri izan daitekela. Eta fenomeno hauek ditugu beste planetetan ere ikusi. Beti pentsatzen dut, esaten dut, ilargiak
planetak baino askoz ere dinamikoagoak direla. Mugimendu gehiago dituztela eta fenomeno askoz ere interesgarriagoak. Bale, hilo ikusi dugu, guazen Europa ezagutzera. Lehen esan dizudan bezala, Europa ere material primigenio, eguzki sistemak zuen material primigenio hortatik sortutako gorputz da, eta baita ere Jupiterren ilargi bat. Zaitu goratzen zehazten, Europa da bizitza aurkitzeko dugun hautagai handiena, eta saiatuko naiz zuei pista batzuk ematen edo zuei ulertarazten zergatik horren ilargi interesgarria. Bai? Benetako irudiak. Eta berriro ere erreposo bat, jakiteko zuek Europa non dagoen. Hau da Europatik jaso genuen lehenengo irudia. Eta ja lehenengo ikuspen batekin ikusten dugu bezala zerbait orain arte ikusi duguna. Ez da io, ez da ez du planeten gainazalen antzik, eta zerbait inoiz ikusi ez duguna. Hau benetako irudi bada, bere planetaren gainazalarena. Bai? Fijatu zaitezte, ze ezaugarri berezi eta desberdin ditu. Eta ditudan bezala, beti ere, gure ilargiarekin konparaketa txiki bat. Europa da eguzki sistemako 7. ilargi handiena, lurraino zerbait txikixeagoa da. Eta da eguzki sisteman dagoen objektu brillanteena. Bai? Albedoa da objektu batek zenbat argi erreflejatzen duen esaten diogun neurketa astronomian, bai? Europak du eguzki sistemako albedorik handiena, hau da, jasotzen duen argi ia guztia bueltatu egiten du, eta gure ilargia baino 7 aldiz albedo handiagoa dakoa. Zergatik du albedo handia? Bueno, esplikazio sinplena da txuria delako. Bai? Kolore txuriak ez du argia harrapatzen, baizik eta reflejatu egiten du. Gure erropetan ikasten dugu. Arropa beltzak argia jaso egiten du eta orrun berotu egiten gaitu. Bai? Europa zuria da izoztuta dagoen ilargi bat delako. Bai? Io laba suposita zegoen ilargi bat da, orbitatik pixkat kanpora joaten gera, eta aurkitzen duguna da guztiz izoztuta dagoen ilargi bat. Eta izoztuta esaten dudanean, ur izoztua duen ilargi bat. Bai? Lehenengo aldiz Europara iritsi ginenean, fundituta dut zituen bere konposizio kimikoaren neurketek eman ziguten emaitzak. Ez izan nahi dut honekin. Europan gainazaren 90% ura da. Goiz ikusten ditugun hemengo marka hauek, alde batetik gatzak dira, sodio kloruroa, beste hainbat ezagutzen ditugun gatzak, eta baita, eta oso kurioso da, iotik iritsitako materiala. Ikusi ditugun ioko sumendi dastan handi horiek, horren handiak dira, horren besteko indarra duten non askatzen duten materiala Europara ere iritsi daitekela. Eta bestetik, CO2 edo karbono dioxido trazak ere aurkitu ziren bere gainazalean. Zergatik jartzen ditut 3 puntu hauek? 3 puntu hauek bizitzarekin, edo lurrean bizitza ezagutzen dugun moduarekin oso erlazionatuta bai daude. Ura, gure ozeanetako ura gazia da, eta badakigu CO2 bizia trankeatu nahi badugu indikatzailerik interesantenetariko bat dela. Orduan, ikus dezagun hemendikan bizitzaren azterketara iritsi gaitezken eta honetan. Bai, hori egin aurretik, ez disfrutatu irudietaz.
Eta ber, konklusio bat atera dezakezuen. Denak benetako irudia dira, batzuk kontrasteak jolastuta, kolorekin jolastuta, baina da denetan Jupiterren inguruan dagoen ilargi baten gainaztua. Linea hauek, ibaiak errekak ematen dute, depresio puntuak, izota noratuko balitz bezalako puntuak, benetan gura izosten denean sortzen diren eskartxa moduko errenoak. Inoiz ez dugu horrelako zerre aurkitu gure guzti sisteman zehar. Lehen eman dizkizueten 3 pista haiek eta gainazala ondo aztertu eta gero, zientzialariek pentsatu zutena da ilargi honen izotz kapa azpian ur ozeano likido bat egon litekela. Eta hori konprobatzea ez da gauza erresa, baina hala balitz, esango eskuena da, ura likido baldin badago gainazal honen azpian, temperatura beroa dela, eta benetan fenomeno ezagunak, ez ezagunak barkatu gertatzen ari direla bertan. Orduan bazen urratsez urrats. Nola jakin dezakegu, edo nola frogatu dugu, aurreratzen dizuet benetan ozeano likido bat dagoela Europaren izotz kapazpian, ozeano bat duela Europak. 3 pista. Lehenengoa ez da horren simplea edo abstraktoagoa da, baina proba kontundentena da, salduko dizuet, norbaitek gero ulertu nahi badu sakontasun gehiago berekin galdetu lasai. Lehenengoa da, Europan eremu magnetiko bat induzituta ikusi zutela. Zer esan nahi du honek? Bueno, gu badakigu lurrean gure nukleo solidoaren inguruan burdinez osaturiko kapa likido bat dugula, eta honek lurra babesten duen eremu magnetiko bat sortzen duela, dinamo bat dugula. Jupiterrek antzeko zerbait du, Jupiterrek ikaragarrizko eremu magnetiko handia du, eta ikusi zutena da, eremu magnetiko hau, magnetismoa normalki linea hauek kanpo magnetiko bat deskribitzen dute. Kanpo magnetiko honek Europa patza beharrean, ondorengo fenomeno ikusi zuten. Eremu magnetiko Europara iristean, bere inguruan beste eremu magnetiko bat sortzen zen induzituta. Ulertu teknikoak dira, ez dugu ulertu behar, baina jakin behar duguna da, horrelako zerbait gertatzeko, material konduktore bat behar dugula. Eta oso konduktore hona da, gatzaz osaturiko itxaso edo ozeano bat. Hori izan zen lehenengo pista, bigarrena. Izotz kapa honen azpian izotza izango da genuen, hemen igual espera genuen, joan dira. Bentazua galdetu zergatik, nik ere ez ondo ulertzen, baina guztia izotza izango balitz, bertan sortuko ziren frakturak, guztiak orientazio bere izan beharko lukete. Aldiz, ikusten duguna da, sortzen diren linea hauek ezberdinak direla. Horrek esan nahi du izotza ez dagoela geldik eta mugitzen ari dela bere gainazalean. Eta hau da 3. froga. Fijatu, ikusten dituzuen puntu berde hauek? Fijatu, urtarrila, martxoa, apirila. Agian, honek zerbaitik gogoratzen dizu ez? Ion ikusi ditugu ikaragarrizko sumendi leherketak. Hau ere, leherketak dira. Zer leherketak? Agian hemen sumendiak izan berean geizerrak ditugu. Azpian ur ozeano bat baldin badugu, ur horren talkako estandak dugu, Orduan,
eremu magnetiko induzitua. Bere gainazalean ikusten ditugun linea guzti hauen direkzio desberdinak. Eta espaziotik aztertu zituzten estanda hauek nahiko froga izan ziren benetan zientzialereik sinisteko Europaren izotz kapazitian ozeano likido bat zegoela. Orduan, eta zientzian beti berdina gertatzen da, ez? Konprobazio batek hasieran zenituen galdera baino gehiagotara eramaten zaitu. Orduan, Europa kapa bat eta azpian ozeano bat du. Ozeano honek nola aldu likido egoranean. Jupiter eguzkitik oso urruti dago, eta bere gainazaleko temperaturak 100 gradutik berakoak dira. Horrela, nondik ateratzen da beroa ura likido moduan mantentzeko Europaren azpian. Suertez hau da, zuek azaldu beharko zenukete. Iorekin gertatzen zen bezala, Europak Jupiterrekin duen grabetate influentziaren batik, estantzio eta kompresio fenomeno hauek jasaten ditu. Eta horrek sortzen duen beroa nahikoa da behian izango luken izotz hori urtzeko. Alpek estudiatu dugu Europaia da, eta ditugun estimazioak ondorengoak dira. 15 kilometroko izotz geruza bat dugu, eta horren azpian 100 kilometroko ozeano bat. Harko baino Europako ur kantitate guztia, eta lurrikoarekin konparatu 2 aldiz ur gehiago dago Europan, gure planeta mailan. Eta azkenean ikusi ditugun estanda horien errepresentazioa esan diteke. Jupiterrek eragiten dion atrakzioaren ondorioz, izotz hau puskatu egiten da, eta barruan dagoen ura espaziora ateratzen da. Hau representazioa da, baina pentsatzen da 200 kilometroko geizerrak aurki daitezkela Europako gainazalean. Ez dira gure jarriak bezalakoak. Orduan ikusi dugu lehenik eta behin zertaz dagoen Europa egina, izotz da. Konprobatu dugu izotz horren azpian ozeano likido bat dagoela, eta zergatikan, beste fenomeno honengatikan. Gureko zientziaren galdera izan zen, kondizioak onak dira, egon aldaiteke bizia Europan. Bizitza zora aldaiteke Europako kondizioetan. Bizitzak 3 ingrediente basiko behar ditu. Ura, behintzat hemen ezagutzen dugun bezala. Energia eta elementu kimikoak. Ura dugu, energia dugu, ez eguzkikoa baizik eta Jupiterren gravitazio bidez sortutakoa. Eta elementu guzti hauek jada Europan neurtu ditugu. Hau da, kimika organikoan ezagutzen dugun bizitza ematen den elementurik basikoenak, eta horiek guztiak neurtu ditugu. Nondi datozte elementu kimiko hauek? Interesgarriena da, pentsatzen dela ozeano honen azpian, ozeano hau silikatoz osaturiko mantuarekin kontaktuan dagoela. Eta mantu honek ere Jupiterren interakzioa nabaritzen du. Azkenean planeta guztia dago Jupiterren gravitatearen esku. Nahiko berotuko balitz, elementu kimikoak ere botako lituzke beste ozeano horretara. Eta interfase horretan, ozeanoa eta puntu horietan bizitza egon liteke. Sortu liteke batez ere, lurrean olako egorak baditu. Guztia zuek ezagutuko duzu, fumarolak. Ozeano azpian dauden
bai, mantutik datozen elementu kimikoak askatzen dituzten egoerak. Azkenean, lortu duguna da Europan aurkitzea sistema bat lurrean bizitza aurkitzen lagundu zigun sistema antzeko bat. Bai? Bi sistema oso analogo ditugu, bat lurrean, beste Europan. Kandidato bat izan daiteke bizitza aurkitzekoa, segurazki gaur egun dugun kandidatorik onena da. Marte izango litzateke bestea, Marten bizitza egon bazen espaldi bukatu zen. Europan baliteke, nor daki, nik ez daki. Baina, behintzat egoerak oso interesgarria dira benetan bizitza hor bilatzeko. Bai? Eta ja bukatzeko Europarekin, lehen urtean, bota genuen sonda bat, bidale genuen sonda bat, Europa, Estatu Batuak, Txinak, mundu osoko zientzialariek sortutako sonda bat, justu hori egitera, bai? Europako ozeanoak ezagutzera. Arazo bat du Europak, eta lehen erakutsi dizuetan bezala da, 15 kilometroko izotz geruza bat duela, praktikamente izinezkoa da, bintzat, ondorengo egun urtetan zehar. Ara iritsi, hango kondizio bortitzei aurre egin, eta izotz hori perforatu eta ozeano azpira iristea, baina misio honek egingo duena da, oso interesgarri bada, da aprobetxatu geizer hauek espaziora botatzen dituzten ur partikulan, eta sonda honek gurutzatu egingo ditu espazioan. Eta gurutzatzen dituen bitartean, geizer horiek askatzen duten material, elementu edo dena delakoak ikertuko dituzte. Bai? Baina, erakutsi nahi dizutena, behintzat, interes handia dagoela, segurazki interes handiena, Jupiterren planeta honetan biziaren inguruan aztarnak aurkitzeko. Pentsatzea pixkat, ilargien inguruan duzuen ikuspegia edo perspektiba aldatzea lortu dudala, bai? Gure ilargia karakteristika ezaugarri ikaragarria ditu, baina ez da horren dinamikoa. Zerbait estatikoa da, kraterrez osatua, bere gainazalean ez dago inongo mugimendurik. Ikusi ditugun bilarriak guztiz desberdina dira. Sumendiez osatuta, bestea izotzez osatuta eta ozeano batekin azpian. Horiek ziren Jupiterren bilarri Galilear, joan gaitezen orain Saturnora. Berriz, orain ikusko duen ilargia ere, beste hasierako material primigenio hortatik sortu zen. Eta ikusiko duguna da hemen dagoen ilargi hau. Fijatu da zer irudi polita den, un Saturno, hau Encelado, ja inbat ilargi ikustitzak egon bertan. Baina erakutziko dizutena da Titan. Hau da, niretzako nire ilargi gogokoenen, kontra eta asko laburbiltzea, baina agian da lurrarekiko antzekotasun eta desberdintasun gehien dituen ilargia. Lehenengo gauza fijatu bertaretena da, Titanen ez dugula inongo gainazalik ikusten. Bai? Ion, kolore pila bat ikusi ditugu, sumendiak, zuloak. Europan izotzezko geruza bat ikusi dugu, beste marra, ibai, lineak gorri hauekin. Titan ikusiko genon begibiztaz espaziotik, ez genuk ezer ikusiko. Bai? Bola hori bat. Pita batzuk ikusiko genitun, eta jatze behazea, jabea, planetaren iskinetan, ematen du atmosfera bat duela, bai? Gaz geruza bat duela bere inguruan. Eta ez da inoiz ikusi inongo ilargietan. Gaza harrapatzeko planeta batek, tamaina handia izan behar du, material solidoak bere gainazalean konprimitzen da, eta gas horiek grabitatearengatik harrapatu egiten dira. Ematen du Titanen holako zerbait gertatzen dela. Bai? 3 puntu zuek ulertzen zuen zergatik Titan den horren kurioso egoera gertagarria. Titanek gure guzti sistemako atmosfera handiena.
Beti, izaten duenean eguzki sistemako planetak ere kontuan hartzen ditugu. Bai? Atmosferarik handiena, lurrekoa baino handiagoa. Lurraz gain, likidoa duen, bere gainazalean likidoa duen gorputz bakarra da. Ez dago inongo planetik, itxasoak edo dituena bere gainazalean, ez da inongo ilargirik. Baina bai Titanen. Eta hau da oso polit bat, lurra kenduta da, euria egiten duen eguzki sistemako gorputz bakarra. Berriro ere, ilargi batean. Zeratuko nahiz azaltzen gauza hauek nola edo zergatikan gertatzen dira. Bai? Beti ere, konparaketa bat, Titan da eguzki sistemako bigarren ilargi handiena. Merkurio planeta baino handiagoa da. Oso handia da. Dituzue diametroak. Nahi beti txonditu izan dit, Hau, aztertzen hasi nintzanean, planetak baina handiagoak izan diteken ilargiak existituko zirela eguzki sisteman. Hauek ikartu lan, inoz ez dugu, ez da osnartu, ez da aztertu, Hemen ilargiarekin ederaketa. Orduan, Titan aztertzen hasteko, guazen lehenengo ikustera atmosfera hau edo ikusten dugun geruza hau, ikusten ez dugun geruza hau nolakoa den. Fijatu, urdin kolore honetan Titanen inguruan. Hori da bere atmosfera. Ze handia da bere atmosfera hau. Berriro bertako irudia dira, Proportzio iguala jartzen baditugu, eta gu badakigu lurrak atmosfera duela, fijatu Titanena, zenbat ateratzen den. 1000 kilometro baino gehiagoko atmosfera du. Esan dizuet leno 100 kilometroko atmosferara ez dela iristen lurrekoa. 10 kilometro, 15 kilometro, bestera igotzen bagera, oxigeno kantitatea da gutxitu egiten da. Titanen atmosfera masiboa da. Inkaz asko du, eta hau asko estelditzen da espazioan zehar. Eta hau, guztiz fenomeno, inoiz ikusi ez den fenomenoa da. Titanen gainazalean jarriko bagina, gure gainen izango genuen aire kantitatea lurrean sentitzen duguna baino 3 aldiz handiago izango litzateke. Baina, Titan lurra baino 3 aldiz txikiagoa da. Hau guztia zergatik esaten dut? Atmosfera denso hau kontuan hartzen dugu eta gravitate bajoa kontuan hartuta, jarriko bagenituen ala batzuk gure besoetan eta hola egin, segurezki egan halko genuke egin. Atmosfera horren densoa da sustentazio asko izango genula, eta gravitate horren bajoa da salto bat eman. Eta gure besoak mugituz, ibili beharrean airetik mugitu halko genela. Zientzia fikzioko liburu batean deskribitu halko zen fenomeno bat, horrelako zerbait gertatu halko zen Titanen. Fijatu orain, infragorri bitartez, atmosfera hau gurutzatzen badugu nolakoa den Titan. Lainoak, itxasoak, formak ikusten ditugu bere gainazalean. Titan lurreari ere gogorarazi liguke. Fijatu zaitezte hemen, Urte batean zehar hartutako irudiak, eta ikusi duguna da hemen ikaragarrizko aldaketak egon direla. Honek da pista bat ematen digu. Dena delakoa mugimenduan dago. Eta mugimenduan dagoen zerbaitek dinamika badu, fenomeno kimiko, energetiko desberdinak gertatzen ari direla ari zaigu esaten. Goazen orain ulertzea benetan gertatzen den Titanen. Laburbiltzen dizuet pixkat bere atmosferaren konposizioa eta eragina planetean. Hau da benetako irudi bat, berriro Titanena eta hau bere atmosferarena. Ikusi dugun bezala, bere atmosferak urdin kolore bat du
goiko geruzetan, eta kolore hau metanoak ematen dio. Bai? Segurazki guztiok erabili duzu hau bizitzan zehar noiz bai? Berretzen ari dena metanoa da. Elementu bera, nitrogenoakin kombinatuta da kolore urdina ematen diona titanio. Atmosferan beraka baten gehanean, kolore urdin hau hori kolorez bilakatzen da. Eta hau batez ere da, erreakzio kimikoak gertatzen ari direlako metano eta nitrogeno honen artean. Alde batetik eguzkitik iristen daizigun izpiek erreakzioak induzitzen dituzte, beste aldetik Saturnotik ere iristen diren partikula kargatuek bi elementu hauen arteko erreakzioak sortzen dituzte. Eta berak hau azken heinean, elementuek kombinatu egiten dira elementu handiagoak sortuz. Metanoa, propanoa bilakatu daiteke, propanoa elementu poliaromatiko baten, eta elementu hau azken finean gasolina, karbono osaturiko elementu batean bilakatu daiteke. Guztia, zaget ikusten den, 1.200 kilometroko altuera duen atmosfera batean. Baina zer da interesgarriena? Hau da, batez ere niri gehien gustatzen zaidan naturaren kointzidentzia edo kasualidade politenetariko bat. Titanen temperatura, o batazbesteko temperatura, menos 180 gradukoa. Zer gertatzen da temperatura honetan? Metanoak, eta ikusitugun elementu hauek, 3 fasetan egon daitezkela. Temperatura honetan, metano gasa likido bilakatzen. Zatea dela, 3 egoretan elementu bat manten dezaken temperatura. Hori nun ikusten dugu beste, eguzki-sistemako beste leku batean. Lurrean, ez? Lurrean, ura izan dezakegu solido, izotz moduan, likido, edo gas moduan, hodeietan. Eta hori dena zerbait gertatzen da, urak 0 gradu inguruan 3 fazegietan kokatu alduelako. Titanen gertatzen da, gauza bera, baina urarekin gertatu beharrean metanoarekin. Baina lurrean gertatzen den gauza berdina, beste elementu batekin. 0 gradutan izan beharrean, menos 180 gradutan. Eta honek zer egiten du? Dizudan bezala, metano hau likido fasera pasatzen. Eta metanoa atmosferan likido bihurtzen bada, euri moduan, karbohidratoaren poderioz, bere gainazalera eroriko da. Oazen ba, ikustera benetan, titanen gainazala atmosfera aukenduko da benu, nola ikusiko zen, eta nola metanoa eta temperaturaren ondorioz transformatzen bere gainazala. Hau da titan, atmosfera kenduko da benu, fijatu zitezte. Lakuak eta itsasoak ditu. Itsasoak eta urez osatuta, baizik eta karbonoz osaturiko elementu ez. Ni beti esaten dut, saudiarrak espazioa konkistatuko balukete, hau izango zela behaien lehenengo hautagaia. Hemen ikusten dugu neu, son depósitos de combustibles infinitos. Polita da jakitea, ez dela itsasoa bakarrik, ez dela ura bakarrik itsasoak sortu ditzakena, baizik eta edozein elementu kimiko. Bitartez sorturiko irudiak. Gainazala oso laua da, lurraren antzekoa da, guztia izotza izango litzateke, eta galagarizko metanos eta antzekoa diren elementuz osaturiko
itsaso depositoak izango dituzte. Hau da, lurrean ditugun deltak, hau da, Titanen aurkitzen ditugun ibaiak, fijatu nola metano ur honek hemen urak egiten duen bezala, bere gainazalean bideak eta eragiten dituen. Honekin bukatuko du Titanen deskribapena. Titanek beste hainbat elementu esanguratsu eta kurioso ditu. Bizitza izan dezakela ere pentsatu da, batez ere kimikoki oso aktiboa delako, eta elementu ugari dituelako, eta baita CO2 eta beste hainbat elementu aurkitu direlako bere atmosferan. Hala eta guztiz ere Europa azaldu da gero, pentsatu nahikoa, batek jarri eta bizitza jarri baten bakarekan identifikatzea nahikoa dela. Eta Titanen ere pentsatzen da bizitzarako kondizioak aurkitu ahalko genituzkela. Gure laugarren ilargia Triton. Edozeinak bideoan badu berriro ikusi edo zerbait galdetu, gehatu jazu lasai, Triton da Neptunoren ilargia. Eta da, bere planetarekiko konparatuz existitzen den bigarren ilargia handiena. Fijatu zaituzte hemen ez dudala ezer jarri, orain arte ikusi ditugun ilargi guztiak sortu ziren eguzki sistemaren hasieran materialen pilaketaz. Ez da Tritonen kasua. Triton izango da ikusiko dugun lehen ilargia, lehen ilargi harrapatua. Gorputz batek harrapatu duen, planeta batek harrapatu duen ilargia. Dena sartuko azaltzen nolakoa den Triton, zeba azkenean ilargi bakoitzak bere ezaugarri ditu, oso desberdinak bestekiko, eta ilargi bakoitza azaldu beharko banu denbora asko eramango liguke, eta azkenean indartu egingo ginateke ilargi bat bestekiko. Orduan, jarriko dizkizutena da bakarrikan ilargiaren irudiak zuek ikusteko, behintzat jakin dezazuen, gure eguzki sistemako urrutin dagoen planeta baten ilargiaren irudiak ditugula. Eta gero bai azalduko dizuet, nola dakigun Triton harrapatu izan den planeta bat dela. Ja, ikusiko duzu bezala, Triton beste izotzez osaturiko ilargi bada. Pixkat Europari gogoratzen diguna. Baina sartu beharrean ez duzuen bezala nola dagoen Triton osatua, zaiait eskulertzen edo, da adibiderik egokiena ulertzeko planeta bat nola izan den harrapatuta, ilargi bat nola izan den harrapatua planeta bat entzartez. Hemen dugu Neptuno, eta hemen ditugu Neptunok dituen ilargiak. Neptunok ere ilargi asko ditu, baina Triton da hemen ikusten dugun ilargia. Kanpoen dagoen Neptunoren ilargia. Eta eskatuko dizuna da, fijatzea Neptuno den inguruan ze direkziotan mugitzen den ilargia. Ez dakit orain arte fijatu zehazten, baina planetak beti horratzen direkzioaren aurkaka mugitzen dira. Ikusi ditugun planeta guztiak eta eguzki sistemen planeten eta ilargien mugimenduak beti sentido antihorario dira. Fijatu zaitezte, ez da gertatzen den Tritonekin. Bere orbitaren norantza justu beste ilargienaren kontrakoa da. Eta honek ematen dugu pista bat. Honek esaten diguna da, hasieratik sortu bat zen. Beste pista bat. Hemen ikusten duguna da planetaren eliptika planoa, eguzkiarekin alineatuta dagoen planoa.
Tritonen orbita, luzakon berriro. Ez dago plano hortan, plano hortatik kanpo dago. Bi fenomeno hauek nahikoak dira, benetan guri erakusteko, fijatu zaitezte, plano hontako jarriak, Tritonen orbita, ekliptikatik kanpo. Bi fenomeno honek hauek da esaten digute Triton ez zela Neptunoren inguruan zegoen gasetik sortu, baizik eta arrakaturiko gorputz bat dela. Ez dakigu planeta bat zen, planeta txiki bat zen, Neptuno azkenean oso masibo da, eta Neptuno harrapatu zuen planeta bat zen. Kanpotik etorri zen planeta enano bat, edo sistematik kanpo zegoen beste elementu bat zen. Dakiguna da honekin, harrapatua izan den gauza bat dela, eta hori ja, puntu interesgarri bat jartzen du, ez? Azkenean, nondik etorri da Triton. Zentzua daka, eta baina ikusiko dugu, gero eta kanpoa dauden planetek jarriak harrapatzea. Eta hau zergaitik handa. Ikusi zagon, hemen ikusten dezuena da, pixkanaka joango dugu ulertzen, gure eguzki sistema oso kanpotik ikusita. Kanpotik zergatik fijatu. Saturno eta Jupiter oso zentroan ikusten ditugu. Kanporaka joten bagera, hau da, eguzki sistematik oso urrun gaude, Uranoren Neptunen orbita dugu, eta kanpora joten bagera, Neptunoren orbita aurki dezakegu. Gero Pluton eukiko genuen, baina ja ez da planeta bat konsideratzen, gaita zen Neptunorekin. Neptunoren orbita beste espazioko elementu honekin edo gune honekin kontaktuan dago. Bai? Honi Kuiperren gerrikoa deitu zaio, behin planeta bukatzen direla, planeta hauek inguratuz, milaka asteroide, meteorito eta planeta osatuz, planeta enanoz osaturiko regio bat dago espazioan. Bai? Grabetatez elkartu ezin izan diren elementu hauek ez zituzten planetak sortu, eta, gorputzak, imaginatu, flotatzen geratu ziren gorputzak direla. Neptunoren orbita, Kuiper gerriko honentik oso gertu dago, eta zentzua du, halako batean, hemen dagoen gorputzen bat harrapatu izan zuela. Bai? Beren esaten ari naiz, hemen dauden gorputz hauek mugimenduan daude, eta Neptunoren orbitatik gertu daudenez, Neptunok segurazki Triton harrapatu zuen. Hau dira ezagutzen ditugun hainbat gorputz, Kuiper gerrikokoak, zu jakin dezazuen, ezagutzen ditugula baita. Eta, datu interesgarri moduan, Tritonek, Plutonek duen gaina oso antzekoa du, eta komposizio kimiko antzekoa du. Orduan, Triton honen jatorria, Plutonen jatorria antzekoa bada, zentzua du pentsatzea Kuiper gerriko honetatik harrapatu izan zen gorputz bat dela. Bukatzeko, eta jarri asko eta galeriar guztiek esatzeko, ezinbestekoa dela ere bai, gure jarria azaltzea. Txarla prestatzen hasten nintzenean, 1000 vuelta manizkion, nola txarra bat kontatzen historia bat berdezu ez, nola enfokatu. Ze nire arazo ondina izan zen, ilargiak sartzen nintzenean, horren beste gauz interesgarri aurkitzen dituela, non azkenean pentsatzen honi, gure jarriak azakarrik itzen godet. Ilargia, ondo ezagutze dugu, hemen nahi sartuko ilargiaren kainazala nola dagoen osatuta saltzera, bere ezaugarri, kanpo ezaugarriak nolakoa diren esplikatela, baizik eta niretzat behintzat txundigarriak diren 4 puntu azalduko dizkizuet,
laurak nahiko erresak ulertzeko eta begibistan observatzeko. Gure ilargiak duen ezaugarri politena, eta segurazki hor golartu ez dena da, bere tamaina. Bai? Zergatik izaten dut bere tamaina. Ikusi duzu etxarlan zehar, egin duguna dela, gure ilargi erabili beste ilargiekin konparatzeko. Ikusi dugu ilargi handiago daudela, baina ez direla gure ilargi baino askoz handiagoak. Bai? Hau da, Ganimede, Jupiterren ilargi Galilearra, eguzki sisteman dagoen ilargirik handiena, eta hau da gure ilargia. Hau handiago da, baina ez da askoz ere handiagoa. Orain fijatu Jupiterren eta Lurran. Bai? Fijatu bi hauen tamaina diferentzian, bi hauen tamaina diferentzian. Proportzioz, ilargia da inongo planeta batek duen gorputzik handiena bere tamainakin konparatuz. Bai? Esan daiteke ilargia anormalmente grande. Kuriosia da, oso bitxia da, baina ilargia izan berko lukena baino askoz ere handiagoa da. Eta hori zergatik gertatzen da, eta buelta gaitezen ilargiak sortzeko egon diren 3 teoria bietara. Bai? Legurtian txarla hasi non Apoloren aterritzajeakin, berriro ez bueltatu, ze Apolo misioak ilargira iristeaz gain, hainbat esperimentu ahalbidetu zituzten, eta horietako bat izan zen, Lurrera ilargi muestrak ekarri zituztela. Zeinen ilargira jun frogatzeko bakarrik ilargira iristea da gaula, baizik eta ere bai, ilargitik laginak ekartzeko eta lagin hauek aztertzeko. Eta bat ze aurkitu zuten ilargiaren laginean bere konposizioa Lurraren oso antzekoa zela. Eta zen zerbait ez zela esperi. 70. hamarkadara arte ez goden seguru, teoriak ez ziren bate garbiak, teoriak ez duten azaltzen zergatik ilargia zen horren handia, baina misionen ondoren pista oso garrantzitsua jakin genuen. Eta da, ilargiaren konposizioa Lurraren antzekoa dela, bere atorria antzekoa dela hala nola azalduz. Eta gaur egun onartuena den teoria da lehen ikusi duguna, bai? Talka bitartez sorturiko ilargi bat da, gure ilargia. Pentsatzen da eguzki sistema sortu zenean, Lurraz gain, Lurraren orbitan Marteren tamaina zuen beste planeta bat eratu zela. Eta denboraren poderioz, bi planeta hauek talka egin zuten, imaginatu benetan hau bizitzea, talka ikaragarria izango zen. Eta gure ilargia horrela sortu zela. Bi planeten talka baten bitartez. Horregatik da gure ilargia horren handia. Ez da harrapatu izan den gozeit bat, Lurra handia da, baina ez da horren handia. Ilargia bezalako objektu bat bere grabitatez harrapatzeko. Ez zen gas bidez sortu, Lurrak ez zuen nahikoa grabitate poderio bere inguruan horren beste gas mantentzeko, baizik eta teti uste ditzen zela beste protoplaneta baten talka baten bitartez. Honekin behintzat ikusi ditugu 3 modutara sortu edo diren ilargiak gure guzti sistema zehar. Bata tamaina, bestea bere tamaina aparentea zeruan. Batzuek segurazki askotan pentsatu dituzue, baina ikaragarrizko kasualidadea da, oso kasualidade polita da, eguzkiak eta ilargiak duen tamaina aparentea gure zeruan berdina dela. Eta hau da, zerbait oso polita. Kasualidadez, eguzkia ilargia baino 200 aldiz handiagoa da, baina 200 aldiz urrutiago dago.
Eta hau dela eta biak tamaina berdinarekin ikusten ditugu zeruan. Honek esan nahi du, eklipse bat dagoenean, eguzki eklipse bat dagoenean, eta ilargia eguzkiaren parean jartzen denean, ilargi honek eguzkia guztiz tapatzen duela. Guretzat, un eclipse de sol total, zerbait komuna da, ez? Badakigu gerta daitekela, ilargiak eguzkian tapatzen duela eta gaua egiten dela, baina hau ez da inongo planetetan gertatzen. Ze ilargiaren tamainak ez du exactamente eguzkiarena tapatzen. Hau da, lurrean bakarrik gertatzen den fenomeno bat. Benetako irudia da, baina hau ulertuta, oraindik eta gustu gehiagorekin ikusten da. Lareun aldiz txikiago baino, eguzkian lareun aldiz urrutiago. Horrek ahalbidetzen du eklipse perfektu bat ikusi ahal izatea. Eta gehiago, ilargia pixkanaka urtero lurretik 2 zentimetro urrutiratzen dijoa. Milioika urte atzera bueltatzen bagea, ilargia lurretik bastante gertuago zegoen. Gaude historian edo lurraren historiaren puntu perfektoan, ilargiaren distantziak justu hau ahalbidetzen duela. Beraz, oraindik eta politagoa dago benetan bat edaztea. Eta bukatzeko, esaten da, romantikoak esaten dute, bizitza ez zela posible izango ilargirik gabe lurrean. Eta hau, en parte guztiz, egia da. Urtaroak, lurreko urtaroak gertatzen dira lurraren errotazio angulua pixat inklinatuta dagoelako. Udaran inklinazionek udarak sortzen dira hemisferio bat eguzkitik gertu dagoelako eta bestea urtiago negua, eta eguzkiaren inguruan bira egitean alderantziz. Lurraren inklinazio honek sortzen ditu urtaroak. Urtaroak azkenean dira, urtaroetan guk ikusten dugu, sentitzen gure temperatura lurrean aldakorra dela, ez? Udaran gehiago egiten du, udaran bero gehiago egiten du. Urtaroek lortzen dutena da energia lurrean zehar mugimenduan egotea. Zona batzuk beroagoa daude, beste batzuk hotzagoa daude, korronteak sortzen dira, dinamika bat sortzen du. Eta ilargiak lortzen duena da lurraren bi mugimendu hauek orekatzea. Lurra ez dago beti ardaz berdinean, baizik eta pizten mugite dutzen zaio errotazio ardaz hori, eta prezesio mugimendu bat ere honez gain badauka. Ilargia ez balegoke, lurraren inklinazio ardatza etzen hemen mantenduko baizik eta leontza baten moduan aldatu egingo zen. Ilargiak anklatu egiten du, ala nola, ilargia lurraren gravitazioa ginez, bere errotazio ardatza eta precesio angulua. Ilargiak kenduko bagenun, adibidez lurrak hola rotatu beharrean, hola alko luke rotatu edo, galdu egingo luke guztiz bere errotazio egea. Horregatik, ilargia izateak ahalbidetzen du urtaroak egotea, urtaroak ahalbidetzen dute ere, lurren zehar energia distribuitzea da, azken finean bizitza egotea. Eta guztiarekin, zagetu, lusatu nahi zen moztu nahi zen uste, ez berekazo guztiak. Gaia interesgarria espero dugu. Bueno, gaia interesgarria izan bada, eta zeret galderaren bat edo beste izango dizuela, eta hemen daukagu Mikel gure kezka guztiak entzuteko zain. Bere jakin bila erakutzeko.
Atko erakutsi du, baina. Askotan, asko erakustian problema hori da. Gauza bestean erakutsi da, kontzeptu asko sartzea, baina bueno. Nik uste, iritsi zait, behintzat, gaia orokorki hartu deula, zer dan, eta ekarri duzun esplikazioa ondo eman zegoela, ikesten bada zaizkigu ere kontzeptu batzuk ere hori normala da, gu eskutiko eta eskimiko, eta baina imaginekin batera ekartzia gauzak eta konparaketa horiek ikustian da, nik uste konprenditzeko errestasuna egiten. Hau izan da, a ber, zein egin batean, mesedez. Bueno, gure betiko bat, beste batek aber noiz hartzen ditza, eskerrik asko bat, baina, bueno, beste batzuk ere animatu. Bai, nire hori ezerkentzen. Nik galdera da, erdian pentsatu duen galdera egin nuela ea eklipsiak egoten ziren. Eta orain dena entzun da, eklipsiko zerbait pasatzen den ilargen artean, txikiteren kasu. Ilargiak noizean behin lerratuko dira. Bai. Orduan zer pasatzen da, ez bereziki txikiteren, baizik eta ilargien artean zer pasatzen da, edo zein kasu. Hori da galdera bat, edo besterik. Eklipseak ikusten ditugun ilargi guztietan gertatzen dira. Bai? Kasu batzuetan, azkenean eklipsea da, dugu eguzkia, bai, planeta eta ilargiak tartetik pasatzen denean. Eklipseak ilargi guztiek eragiten dituzkete. Lurretik ikusi, Jupiteren kasuan, Jupiteren jarri berko ginateke ikusteko adibidez Europa eguzkiaren aurretik pasatzen. Zer gertatzen da kasu hauetan, planeta hauek horren urruti daude eguzkitikan, eguzkiaren tamaina planeta horretatik begiratuz oraindik eta txikiagoa dela. Kasu hauetan, hemen lurrean eguzkiak eta ilargiak perfekto enkajatu duten bezala, Jupiterren ilargia askoz handiagoa ikusiko zen eguzkia baino planeta horretatik. Izango da un eklipse total, pero total. Bai, eklipseak ere gertatzen dira. Eta eraginek izaten dute, edo hainda txikia eta gutxituan nolabait izateko. Eraginak gravietazionalki planeta eta ilargiaren artean bakarrik gertatzen da. Eguzkia horren urruti dago, eguzkiaren influentzia ez dela horren handia gravitazionalki bi objektu hauen artean. Baina bai dagoela dantza moduko bat bere inguruan dituen beste ilargi guztiak eta planeten artekoa. Salko luke pasa dugula planeta bat, ilargi bat, beste ilargi bat eta eguzki bat. Un eklipse doble, adibidez. Aloko guztak gertan aldaitezke. Bale, eskerrik asko. Eta bestea da Europa izena bezala. Guretzat Europa bi Europa daude. Aizurreko lekua, bestia. Beste hizkuntzetan txinieraz edo errusieraz Europa hitza ere erabiltzen da. Bai, Europa hitza da mundu mailan erabiltzen den. Eta pentsatu nun galdera etorri alko zela eta begiratzen behar nuela Europa hitza nondik datorren, baina non begiratu, así que ez dizut esan zergatik deitzen den Europa. Banekin intziko zela, normalean gorputz guzti hauek mito griegoetako jainkoetatik datoz. Riton urte zela, bai, izen guztik horti datozte. Ez dakit Europa izango zen, bai, mitologia edo, jainkoetako pertsonai bat. Baina bai, ez da lurrean dugun Europatik, kontinentetik, deskubritu dugun gorputz bat dela eta horregatik jarri dugula Europa izena ez. Europa da mundu zontzear ezagutzen den, erabiltzen den izena. Itxeko lan guztion zaten. Bizkara delegatik. Bueno, Trumpen kalterako, ez da estatu batuen izeneko
jakirik eta ezer, eta nik horren inguruan galdetuko nizuke. Garai batean, gerra hotza zeonian, Errusia eta Estatu Batuen artean, karrera hau martxan zegoen, eta gaur egun, badirudik hori eta horren entzuna, eta ze medio dauden eta zenbat diru ematen da gauza hauetan ikasteko, o garai bateko Joaquin konparatuz gutxio da, edo, hor badago baita ere lehen garaiatan etxeon Europako espazio agentzia. Trump izan ateazunez, Trumpekin duen lehenengo gauza da, holako agotetan erabiltzen den presupuestua moztu. Hori da, entrada. Eta Golfo de México zan hori, Golfo de Amerika esan dion bezala, igual paizan hori jo. Eta, holako esan. Hemen beste aktore bat sartu da, eta da China. Eta China da teknologia espaziala asko garatzen. Gaur egun gobernuen edo helburua da ilargira berriro bueltatzea. Idea ez ilargira bueltatzea, eta berriro lurrera bueltatzeko, baizik eta ilargian bateak sortzen hastea. Hau pixka zientzia fikzion da, baina pixkanaka programa espazialak horren bila depazte. Helburu ugariekin bata da, ilargian base bat eukiko garino bertatik espazientzia bidaltzea, lurretik bidaltzea, baina askoz ere merkeagoa delako. Ilargiak ez du atmosferarik, beraz ez dugu horren beste erregainik behar espaziora joteko. Eta bestea da, ilargian mineral aberaz asko dagoela ere bai. Orduan, azkenan dirua mugitzen du dela. Baina bai, badago bintzat, suertez, bai Europak, bai Indiak, bai Txinak, Estatu Batuak, bintzat, orainik gaur egun eta Rusiak kolaboratzen. Eta Elon Musk. Kolaborat, bintzat, zientzian badago gainik, raizaben arteko kolaborazio zientifikoa. Aldeatetik da ikerrak, bintzat, zientzian orainik ere kolaborazioak badaude. Badaude esperimentu europarrak, kohete Errusiaretan bidaltzen direnak, badaude neurketa instrumentuak, aparatu bat Txinak sortu duen besteak, Estatu Batuak bezala Europak eta denak ensamblatzen direla sonda berdinean, hor oraindik kolaborazioa bizkat badaude. Ia ba, bezala baita bat. Aurrera, eskerrik asko zure esposaketaren dirik oso interesanti izan da. Nahi dute galdetu mareari buruz. Badakigu gutxi gora bera nola sortzen dira, baina zergatik dagoen beste desberdintasuna toki batzuetan daude igual metro asko desberdintasuna gora eta bera, eta beste tokitan gutxi eta pixkat azaltzeko. Aurrera, du daukinon, puntu batenekin marean inguruan ebaitzen, edo ez, esan dut, gehiagit izan dut. Mareak dira azkenean, ilargiak, ikusi dugu ion, ez? Jupiterretik gertu badago, materiala erakarriteu, eta bestela azkarriteu. Marea da, exactamente berdina. Ilargia lurrak geldik dago, eta ilargia bere inguruan mugitzen ari da, markatu. Ilargiak 30 egun behar ditu lurran zehar buelta bat emateko. Lurrak 24 egun behar ditu. Efektiboki, aldegu imaginatu ilargiak geldikan, eta lurrak bira ematen. Orduan, ilargiak gravitazio bitartez bere parean duen lurreko aurperi hori erakarri egiten. Eta horregatik, erakarpen indar hori ez da ion bezala handia eta lurra ez da expanditzen, baina material likidoak aldu gravitate indar honetara erreakzionatu. Adibidez nahi duzu jakin laku batian zergatik esan gura horren beste hauntzen dut txikiten. Azkenean, gravitate eragin hori akumulatu egiten da masa handi baten zehar, eta horrek egiten du ozeanoak gehiago egiten dut txikitzea. Baita ere, inklazio ardatzoren arabera, puntu desberdinetan deformazioa, likidoen deformazioa desberdina izango da. Horregatik ere variazioak mareetan. Baita ere, zergatik dira batzutan marea biziak,
eta bestetan marea hilak, bai? Hemen sartzen da, hirugarren fenomeno bat, dela eguzkiaren gravitate ahalmena. Baldin badugu lurra, ilargi eta eguzkia efektua doblatu egiten da, eta hor mareako indiketan gehiago igotzen dira edo gehiago igotzen dira. Azkenean da dena gravitate efektu bat. Egiten hau dizu da, baina ez da kontzeptu simplea, horregatik erabiltzen dut askotan bideoak, bideoak askoz ere bisualki erabiltzen dute fenomeno hauek nola sortzen dira. Nebazuk ere izango da eta sortuko izan. Eta gero beste galdera. Momentu honetan non daude jartzen diru gehiena eta zer ikusteko zein da helburu importanteena mundu honetan. Egite zientzian eta sozialian helburu desberdina daudela. Helburuetako bat, interesgarrienetariko bat da, jakitea bizitza egon alditeken beste gorputz batean. Hori da, uste, astunak guk beti historikoki aukiden galdera principaletako bat. Eta hori hausnartzeko lehenengo lekua da Europa. Bigarren lekua da Marte. Marten, lehenengo urtean erakusten zen, Marten dakigu itxaso bat egon zela aspaldian, eta Martera, Arilera, Rover eta diru gehiena Marten nahi da gastatzen. Probatzeko haber bizi fosilak aurki ditzakegu. Hori da, uste, gaur egun diru gehiena gastatzen edean lekua. Gero dago Elon Musk, esaten duguna, eta bideotan defoela eta diru gehiena nahi da gastatzen ere, nahi du gizakia Martera eraman. Nik pentsatzen, 30-40 urteko epe baten, ikusiko deula lehenengo pertsona Martera iristen. Ja, bai dela un objetivo realista. Eta gero, korri izan dut bezala ilargia da, batez ere Trumpen administrazioak nahi du, medailita hori jarri berriro ilargia bitxia da. Ilargia, Marte eta Europa dira, nik uste baina bertan espazioan, diru gehien gastatzen ari geran lekuak. Bueno, eta beste galderaren bat, eta gainera, ez dugu moda galdu, gu martzianoak etorriko ziela ikasi gendun, eta bueno, norbaitek ez de galderaren bat, bueno, eskerrik asko Mikel, oso aberangarria izan da, zertizioa, eta zertizioa.